Hasteko Alemaniako abesti herrikoi bat abestuko dizuegu. Aleman izan arren, hainbat hizkuntzetara itzuli den testu batean oinarritzen da. Testuak honokoa dio. Bizitzak gauza guztiak pixkanaka desagertzen doazen arren, musika betirako iraungo du. Gaurkoan, ingelesez, frantsesez eta alemaniarrez kantatuko dugu. Kantatuko dugu. Ibilaldia egiten dituztenean, oinez doazen bitartean, ohituraz abesten den kanta bat da. Katanga probintzian hitz egiten den Kiluba hizkuntzan abestuko dizuegu. Sí, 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 dorada, ya pusinela.
Doeba swing erritmoa duen abesti bat da. Kanta Urriax Werner idazle musikaria eta konpostatzailea Holandara sortutakoa da. Kulturan ezaguna den abestia eskainiko dizuegu. Elkar oso ondo konpontzen diren bi lagunen historia kontatzen da. Bi lagun hauek derrigorrez banatu arazi dituzte eta betirako lagun mina izateko nahia eta indarra isladatzen duen kanta da. Euskari Gazteak antolaturiko maketa lehiaketa egin zuen ezezagun Sorotan Bele. Hondarribiko eta Lezoko 7 gazteek osatu zuten. 1992an Euskal folkaren esparruan hainbat berritasun ekarri zuten Sorotan Belek. Irlandako doinu eta harmonien aberastasun rockaren kadentzia eta freskotasuna. 1996ko azaroaren 30ean eman zuten Sorotan Bele azken kontzertua, baina beraien musikak gure egunerokotasuna alaitzen darrai.
musika taldearen iluntzean kantua abestuko dizuegu. Trikitixa herrietako plazetarako berreskuratu zuten taldeetako bat da. 1000tik gora kontzertu egin zituzten eta hainbat urteetan zehar Euskal Herri osoko gazte eta ez hain gazteak kantuan eta dantzan jarri dituzte festarik festa. luzatu nahi diegu. Eskolako ikasle guraso izanik, eskola inguruan sarritan ikusten ditugun arren jakin badakigu musika alorreko profesional handiak direla. Eta guretzat
luxuzko aukera izan da beraiekin abestu ahal izatea. Kontzertu honetan eman diguzuen laguntzagatik. Sara eta Gabriel bihotzez mila esker.